Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean Argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about... Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Kukuak udaberria iragartzen duen moduan saiontan esan daitekena gore, nere ahotsa dela udaren iragarlea. Bai, ez? Guztiz. Eta audio humil, inungo pretentsiori gabe, baina bueno, aurten uda aurreratu egin dugu, orain arte uztailean egite genuen Summer Edition deitzen diogun hau, eta ekainera aurreratu dugu alaxe. Gogoak eman digulako. Eta baita ere Asierrek oporrak aurreratzen ditu. Hori zen berrizun, Asiri okorritu zaiolako, bueno, pixka lehenago oporretara joatea, ez dako lanerako gogorik, ez dakiguna da nora joan den. Zai nora joaten diren gizonak oporretan. Ez dakit. Ni badakitena da nora joaten diren gizon fascistak. Ah, bai, badakizu? Bai, hori aurten... Orduan badakigu nora ez joan. Edo zergatik ez. Hau da, fasismoa goraka ez, ari den hontan ez, boladan modan dago eta gu tren horretan igoko gara. Jendeak egiten ditu bezala oporrak ez, Txernobilgo katastrofea gertatu diren lekutara bezala beste opor modalitate bat igual. Hori da, bai. Fasistak oporrak egiten dituzten. Truk ere ez, badauka tiroia oporrak egiteko orduan ez, eta jendeak hori krimenak gertatu diren lekuetara eta joteko ohitura hartu du, guk erabaki dugu udantan fasistekin joango gerala oporretar. Oso ondo. Eta hasteko fasismoaren sortzailearekin hasiko gara. Benito, hijo de Benito, le decían Tito, el mayor de 6, trabajando desde chamaquito, guiando camiones como el padre del abuelo. Benito hau, ez? Aunque su sueño siempre fue ser ingeniero. Hau beste Benito bada. Bai, Benito Mussolini. Ez da Bad Bunny. Ai, barkatu. Ez. Eitzengo dugu Benito Mussoliniren dutxearen oporretaz, da, fasismoaren sortzailea, 1919an Fascidi Combattimento izenekoak sortu zituen, eta handikan 3 urtera, 22an, alderdi fascista, eta Mussolinik oporrak nagusiki Bila Mussolinin igarotzen zituen. Riccione dago Emilia Romagnan, Adriatikoko kostaldean, Rimini inguruan, Rimini izan daiteke... Hori iparraldean. Bai, neko iparraldean, bai. Eta 1882an Eugenia Bocadelli Marquesak eraikiarazi zuen, bila hau, etxe hau. Eta ofizialki 1934an Rakele Guidik erosi zuen Mussoliniren bigarren emazteak, hau da, ofizialki diogu, bere izenean zegoen, eta berez, orduko jabea, etzen Bocadelli Marquesa, baizik eta Gali Bernabe izeneko gizon bat, eta ez omen zuen nahi, etxea saldu, baina batean iritzi aldatu omen zuen. Zeskeni zion, auskalo, ez? Riccioneko alkateak omentzitu omen zuen. Zeskeni zion... Edo mehatxatu, auskalo. Hori da. Kontua da, Rakelek, hau da, Mussolinitarrek nondik atera zuten bila hori erosteko dirua. Bertsio batek dio, Opera Nazionale Balila, gazte erakunde paramilitar fasistari egindako doantzak erabili zituztela. Izan daiteke. Beste bertsio batek dio, alderdi fasistako kideek ordaindutako kuotatik atera zutela dirua. Eta azken bertsioen arabera, zilegitasun osoz erosi zuten etxea, Benito Mussolinik, bazparesat diot, Benito esatean zuri Bad Bunny. Igual jendeari da pentsatzen fasismoaren sortzailea Bad Bunny. Hori da. Kontua da, Benito Mussolinik Fortune aldizkarian artikulu batzuk idatzi zituela, eta
artikuluen truke jasotako diruarekin erosi zutela. Nik hemen argiako langile bezala eten txiki bat, ez dakit, 3 aukera hauetan, ez dakit, sinisgarria dan artikuluak idazten ordaintzen dizuten, artikuluak idazteagatik ordaintzen dizutenarekin etxe bat, bila bat erostearena. Ni bakit argian baino geixiago ordainduko ziotela Mussoliniri idazten zuen lekuan. Baina... esan behar dizu, nik 20 urte dara matzatela, argian artikuluak idazten. Eta bilarik ez zezula, ez, momentuz. Ez. Kontua da, Bila Mussolini berez ez da oso interesgarria, eraikin nahiko aspergarria da. Esan argazkitan. Ez dauka ezerre. Bai. Gerora, erosi ondoren 3. pixu bat gehitu zioten, petatxo moduko da jarri zioten, ez daka ezer berezirik, zerbait nabarmentzekotan bai, ondartzako lehen lerroan dagoela. Hori bai, hori plus bat da. Bai. Mussolini etxe bat, oporretako etxe bat edukitzen hasita, ez zuen eukiko ondartza joteko kotxe hartu behar. Hori da. Eta gaina, senare mazetat beste plus bat zeukan, ze biak Romainakoak dira, barnealdekoak, eta ondartza hau Romaina, ez? Ribera Romainolan dago, ez? Beraz, da jaioterritik gertu irarotzeko aukera ematen ziren, ez? Gali Bernabeik, bere borontate osoz, merke saldu ziren etxe honek. Gerraren ondoren, bila esku pribatuetan egon zen, eta tarte batzuetan abandonatua ere egon zen, eta 2005an errestaurazio lanak amaituta, ekipamendu kultural moduan erabiltzen hasi ziren, ez? Erakusketak eta lakoak eginez. Eta azkenean, duela hilabete pare bat, Erritxoneko udalak erosi du, Bila Mussolini. Mussolini izenari euste erabaki dute, memoria gune moduan funtzionatu dezan. Hau da, ofizialki behintzat, fasismoaren aurkako memoria gune izatea nahi dute, baina, eta ez Mussoliniren gurtzagunea. Ados. Esan behar dugu, Meloniren alderdiak ere izena maldentzearen alde egin duela. Eta hor ja pixkat. Bai. Txirriatzen du kontuak. Baina, asmoa ofizialki behintzat da, Mussoliniren gurtzagunea ez izatea ez, eta horren aurka egitea, berez opor fasisten esperientzia osoan murgidu nahi baduzu, jai daukazu Bila Mussolinin, ez? Beraz gure opor fascista esperientzia berrirako Mussoliniren bila ez? Ez, baina agian horregatik, horrek ez, aukera hori ematen ez duenez, 2017an, Jani Eskarpa izeneko gizon batek, Mussoliniren ondartza muntatzea erabaki zuen. Esan horrela esan da, ez? Mussoliniren ondartza. Ondartza fascista. Haure Kosta Adriatikoan, baino Ritxonetik 2 ordu ingurura, iparralderago. Veneziatik gertu, Veneziara iritsi baino lehen. Hor dago, Chioggia herrian, Eskarpak Punta Cana izeneko ondartza pribatuko kontzesioa lortu zuen. Berez, ondartza pribatua kontzeptua janaiko fascista iruditzen zain neri? Bai. Baina, Italian esaten dute gehi asko direla, ez? Osa, ondartza pribatuak eta... Bai, nik adibidez Sardinian egon nintzen, eta ondartza pribatu asko dago. Bai. Ez diegu, dezakigu dana fascista diren edo, ez espero dugu ez. Baina berez ideia bera, bai. Ez da oso, ez dakit, demokratikoa, berez. Orduan, kontzesioa lortu eta erregimenaren ondartza prestatu zuen, simbologia fascista jarri zuen, han eta hemen, karteletan dutxearen bizitza eta lorpenak ere azaltzen zituen, Mussoliniren merchandising ere jarri zuen salgai, kamisetak eta pinak eta lako gozak. Ridikulizatzeko da, berez beldurgarria da, ez? Ondartza fascista bat, ikur fascistekin, mezu fascistekin, ridikulizatzen saiatzen gara, baina, segun nola imaginatzen duzun, niri irudikatzen dute gizon bigote dun tripaundiz betetako ondartza bat, gero agian ez da horrela, baina
Bai, berez, beraiek ere, ridikula umore pixka bat ere, umorea, beraientzat umorea dena edo, jarri zuten, ze adibidez, argazkiak ikusi ditut eta komunitako kartel batek ala zioen. Questi sono i gabinetti per lui, per lei, per lesbike egei. Hau da, hau dira komunak, ez, gizonezkoentzat, emakumezkoentzat, eta gay eta lesbianentzat. Eta, hola, printzipioz, inklusiboa dirudi. Bai, ez, aurrerakoiak eta... Ez, alderantziz. Ze umorea, esan bezala, umorea egitea zuten asmoa, ze heteroak komunera eta gehiak nolabait ere gas ganberara bideratzen zituen kartelak, ez? Osea, hori zen grazia. Osea, umorea hori da. Baina nire ustez, gogaikarriena, okerrena ondartza hortan, da megafoniatik proklama fascista botatzen zituela, eskarpak berak, edo Mussoliniren diskursoak ere jartzen zituztela, esanet, fascista izan da ere, zure kabuz aukeratu, ez, horlako ondartza batea jutea, eta megafoniatik horlako gauzak entzutea. Bai, ez, esaterako momentuan ja, arratsaldeko 8 dira, sokorristak ja, erretiratuko dira, eta bide batez, moroa kanpora. Da, Donostiko ondartzako aspaldi bintzat, aur bat aurkitua izan da. Esate zuten. Bai, pues hori. Fascistat bat aurkitua izan da. Galduta. Galdu duen fascistak. Edo hori da. Bai, bere bila. Bueno, humorea jartzen diogu, baina esan graziarik ez duela berez. Ez, eta epailei ere graziarik ez ziren egin, ze epaile batek 2017an bertan agindu zuen onartzako elementu fascista guztiak kentzeko, eta gaur egun funtzionatzen jarraitzen du ondartzak, baina legez egindutako egokitzapen guztiak egin ondoren. Argazkiak ikusi ditut gaur egun nola dagoen, eta kartelak badaude, eta gainera letra tipo berdinarekin, baina tonua asko aldatuta. Vale. Bai, orain benetan adibidez LGBT komunitateariko inklusiboak benetan dira. Ez dute gasganberarekin txisterik egiten. Beste estrategia batzu probatzen. Orduan, ondartza fascistara ere ezin dezu egon, sentitzen dut, baina ez kezkatu, ze Mussoliniren memoriak biziren jarraitzen du italiar batzuen, ez, bihotzetan, behintzat, ze, garbi dago, Melonik hauteskundak irabazi zitula. Eta biziri jarraitzen duela. Baina Mussoliniren oinordeko batek, Mussoliniren biloba Alessandra Mussolinik, beste hauteskunde batzuk irabazi ditu. Agian garrantzitsuagoak. Bai, Grande Fratello realitea irabazi du. Eta hemen uzten dugu hau. Entzuten ari zaneten hori Alessandra Mussolini da, epatutako Mussoliniren iloba, eta esan behar dugu, bada Espainiar talde bat, Ojete Kalor, mokatriz abestia datena, esan dezagun Alessandra Mussolini mokatriza izan dela. Vale. Ez, modelo kantante y actriz. Vale. Eta abeslari gisa, 1982an disko eder bat atera zuen, eta abestietako batzuk japoniera zeuden, eta entzun berri dugun maixulan hau, horietako bada. Egia da eskertzen dela testu inguratze hau, ze bestela Alessandra Mussolini Italiako Gran Hermano irabazi duena, eta de repente japonieraz abesten. Bai. Imaginatu, ondazta fascista, nik usteet, Mussolinin diskursoak jarri beharrean, disko hau jarri ezaketela. Agian bai. Hori baino tortura okerragorik. Agian alde egingo zuen horrela jendeak. Ni duda daukat, ez dakit, estrategia ona den edo txarra den, berez, fascista denak leku batean, ondartza batean, oporretako leku batean biltzea, eta orduan gu jakitea nora ez joan. Bai. Edo hor sortu litekeen zerbait oso... Tsunami bat adibidez. Provokatu liteke. Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.